Hamarregunez Euskararen lekukoa eskuz esku ibili da bere eremu osoan, aurten ere euskaltzaleak hitza bete dute Euskara elkarri emanez, ona hemen korrikaren 2000 kilometroa Lapurdiko hiriburuan. Ikasten ari denak ematen dio irakasten ari denari zentzua. Irakasten ari denak ematen dio hiztun zaharrari norabide berri bat. Hiztun zaharrak eman behar dio ikasten ari denari eskua. Denok eman behar diogu elkarri euskara. Euskera, eskuara edo uska gure hizkuntzaren kolore guziak entzuten dira korrikan. Importanta da euskara sustengatzeko eta bihotzez gure lenguaia eta gure kultura eta gure bizitzeko moldea bihotzez maite baitugu eta nahi baitugu zaindu. Zerbait egiten da eskoraren alde, banan galtzen ari da gero eta gehiago eta... Eben margotu dugu ikastolan. Erdarak ere hortxe daude korrikan, frantsesa edo gaztelania, baina argi da, babesa gero eta zabalagoa dela, aurten ere sentsibilitatea initzeko herritarrek eta ordezkariek bat egin dute korrikarekin.